sentitzen zaituz antua nazia, nazia. Nora ezean zabiltza antua nazia, nazia. Gizarte honetan inor zote da hartzen, benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Video game kultura honetan ortopedia nagusitu da. Sentimendu protesikuak mundu autista honetan. Berriro sentitzen zaitut antua nazia, nazia. Nora ezean zabiltza antua nazia, nazia. Gizarte honetan inor izote da hoartzen, benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Tabernak utxik, kaleak utxik, jendeak ez du irtetzeko beharrik. Zarean daude konektaturik, interneten bidez psikiatra bizitatzen. Berriro sentitzen zaitut antua nazia, nazia. Nora ezean zabiltza